Aurkeztu egingo dizkizuet, handik ez zuen eskubitik hasita, Arkaitzkano. Itzulpengintza hizkuntza bateko urak beste hizkuntza bateko uretara eramatea dela esaten da, eta hala bada, ez dakit nola deitu beharko geniokeen norbere urak botila, erreka, aintzira, lurrun, itsaso formatuan emateko saiakerari eta gaitasunari. Buruak salto egiten du, batetik bestera, genero batetik bestera, mundu batetik bestera, Arkaitzkanoren tituluak irakurrita bakarrik. Norbait dabil zute eskaileretan, belarraren ahoa, neguko zirkua, twist, beti oporretan, fakirraren ahotsa, pozaren erdia, Sisiforen papera, kondamendia, nien naiz Mikel Laboa, eta beste hainbat. Poemak, ipuinak, nobelak, saiakerak, sonetoak, artikuluak, antzerkia, komikiak. Plaza honetan estreinatu zuen adibidez, azken aurreko manifestua ere, jendaurrean esateko idatzitako testua. Bere lanetako asko itzuli izan dira beste hizkuntza batzuetara, eta idazle itzultzailea ere bada. Berak ekarri ditu euskarara, besteak beste, Silvia Plath, Anne Sexton, Hanif Kureishi, Allen Ginsberg, Raymond Carver eta beste batzuk. Horrez gain, orain gutxira arte, bera arduratu izan da normalean, bere lanetako zenbait gaztelaniaz jartzeaz, eta jardun horrek ikasbideak eman dizkion arren buruko minak eta zalantzak ere sortu izan dizkiola aitortu izan du. Horri buruz ere hitz egingo dugu gaur. Bere aldamenean, nire ezkerretara, Arrate Hidalgo, itzultzailea, editorea, kritikaria eta kultura astoratzailea, batez ere zientzia fikzioaren alorrean eta bereziki ikuspegi queerretik. 2014tik, Amerikako Estatu Batuetako Aqueduct Press argitaletxeko editore laguntzailea da, 2009tik 2017 Erresuma Batuan eta Amerikako Estatu Batuetan bizi ondoren, 2018an Euskal Herrira itzuli izenetik, euskarazko zientzia fikzioa sustatzeko hainbat proiektutan ari da lanean. Ansible Fest zientzia fikziozko jaialdia antolatzen du Bilbon, zientzia fikzio feministako irakurle taldea gidatu izan du Zarautzen, eta horrez gain, Maili Pelot autore antzindariaren obra berreskuratzeko lanetan aritu zen eta haren ipuinak inglesera itzuli zituen. Etorkizuna irudikatzeko bertso saio espekulatiboak antolatzen aritu izan da, Danele Sarriugarterekin batera, eta gaur egun batez ere itzultzaile lanetan ari da. Literatur testuak itzultzen ditu eta baita artearen esparrukoak ere. Ingelesetik gaztelaniara autore asko itzuli ditu. Adibidez, Ursula K. Le Guin, Octavia Butler, Akoeke Emetzi eta Nalo Hopkinson. Euskaratik gaztelaniara, Maili Pelot eta ni neu, berak bihurtu zuen denda ostekoak La Trastienda. Eta une honetan, beste euskal idazle baten liburua gaztelaniara itzultzen ari da. Asko pentsatu izan du, testuak hizkuntza, gizatalde edo kultura gutxituetatik kultura hegemonikoetara itzultzeaz. Gaurko mailingurua 3 ardatzetan banatuko dugu, arituko gara lehenengo itzulpenaren norabidez, ondoren hizkuntzen arteko botere harremanez, eta azkenik autoitzulpenaren auziaz. Hasteko itzulpenaren norabidez galdetu nahiko nizueke, gure errealitatera ekarrita. Mundua euskaraz jasotzea ahalbidetzen digu itzulpenak, baita euskaraz sortuak munduratzea ere. Handu Lertxundiri irakurri nion euskal idazleak atzerriko hizkuntzetara itzultzea baino are garrantzitsuagoa dela, atzerriko idazle ahalik eta gehienak euskarara itzultzea. Gaur ere aritu da hortaz. Eta horren gaineko ikuspegia galdetu nahiko nizueke. Arkaitz, zurekin hasiko naiz. Zuri ze ematen dizu euskaratutako literaturak irakurle bezala batetik, eta zeuk beste autore batzuk euskarara ekartzeak bestetik. Hau da, zer ikasten duzu testu itzulietatik, zer ematen dio idazleari itzulpenak irakurtzeak, jatorrizkoak irakurtzeak ematen ez dionik. Hortik hasiko gara. Osondo, eguerdi on denoi. Hor badago zerbait nire ustez, handuk esaten duenarekin, erabat bat etorriz, originaltasunaren filtroaren proba deituko nioke nik demagunez. Hau da, guk
jasotzen du, itzulita jaso izan dugun guztia, Iñigok ere horretaz hitz egin du lehen, nola jaso dugu ja iragazi batetik pasata, hau da literatura unibertsala irakurri dugu gaztelaniaz, nire kasuan, gehien bat gaztelaniaz baliz bezala, edo Afrikako literatura jaso dugu ingelesez baliz bezala, edo literatura magrebia irakur dezakezu frantsesez, baina gutako gehionok zoritxarrez ez daukagu jatorrizko hizkuntzatara iristeko gaitasuna. Orduan, badago hor zerbait oso politikoa dena, eta da, hizkuntza hegemonikoak originalizatzen dituela bereak originalak ez direnak, ez? Eta hortan, frantsesak eta espainolak maisu dira, ez? Nola, bere ganatzen dituzte, eta guk urte askotan sinistu izan dugu, Moby Dick gaztelaniaz idatzia izan zela. Momentu batean jabetzen zaren arte, ez? Jakin badakizu inglesez, ez? Bai, pistak ematen dizkizu, badakizu Herman Melville, etzela Valladolidekoa, eta jakin badakizu zure barruan, baina de facto jasotzen duzu gaztelaniazkoa balitz bezala, zergatik originalizatu egin dutelako nolabait. Horrek dauzkan arrisku guztiekin, horrek dauzkan manipulazio guztiekin, horrek dauzkan filtro politiko, ideologiko guztiekin, ez? Orduan, nolabait badago batalla politiko bat ekartzen dugunean hizkuntza batek zenbat eta gehiago, literatura gehiago berera ekarri, horra ere borroka bat dago. Eta badaude zerrendak, eta Euskara, Xabier Olarrak Ulises euskaratzen duenean, lasai arna sartzen dugu, nahiz eta inorkez irakurri, esaten dugulako, Euskara da Ulises itzulita daukaten liga horretakoa, ez? Igo gara, bigalen regionaletik, ez dakiz zein dan urrengoa, ez nahiz... Baina, igo egin gara estatus ez, beraz, horre ere badago borroka bat, ez, badago zerbait zenbat gehiago itzuli, ni aberazten ari naiz kulturalki, baina aberazten ari naiz baita ere liga, kompetizio horretan, eta hori ez da inolaz ere gutxiesteko kontu bat. Adibide oso tonto bat dago, guk txikitatik, geure ganatu duguna pentsatu gabe, eta mundu anglosajoikoa, ez, esatea, acción de gracias. Guk 12 urtera arte, ikusten genuen telesailetan gauza bat zela acción de gracias, oso garrantzitsua zena, ez genuen ulertzen zergatik, eta telesail guztietan, eta historio guztietan, egiten zen kapitulo bat, non? Acción de gracias zen. Eta halako batean, 12-13 urterekin, gaztelania, inglesezko irakasle batek, esaten digu, hori dela Thanksgiving. Bale. Eta horren azten gara pentsatzen, eta Thanksgiving, acción de gracias da? Orduan, euskera zer da? Eskerremate ekintza. Zergatik da Thanksgiving acción de gracias. Modu erabat, adibide tontoa da, txikia da, baina uste dut esanguratsua dela, ez? Eta gero, euskal itzultzaileon batek esaten du, ez hau da, esker emate eguna. Bale. Orduan, hau dela nano adibide bat, aplikatu daiteke, Moby Dicken, aplikatu daiteke, edozein literaturatan, eta aplikatu daiteke, ustez, originala den uste horretan, irentzi dugun literatura guztian. Zer ematen du literatura hori euskaraz irakurtzeak? Ematen du, jatorrizkoa balitz bezala irakurtzeko aukera edo ilusio hori. Eta beraz, guk ere euskaraz gure hizkuntzan, horrelako zerbait egin genezakeela irudikatzeko aukera. Hori da, horregatik da, handuk esaten zuen bezala, garrantzitsuagoa da segurazki momentu honetan guretzat hizkuntza, gure zelako hizkuntza batean, literatura unibertsala itzultzea idazle ontzat agian, irakurleentzat baino. Badokazu beste adibiderik itzulpenak, euskarara ekarretako itzulpenak irakurtzeak eman dizkizun baliabidean inguruan idazle modura, edo zeuk itzuli dituzunean, haietatik ikasitakorik ondoren, zeuk sortuetan erabili duzunik, edo zer pentsa eman dizunik, edo? Bai, adibidez, askotan zuk badituzun baliabideak dira, eta askotan asmatu behar izaten dituzunak, ez? Bietakoak daude. Baina bada, ez dakit, Anne Sexton itzultzen ari zalelarik, bai sentit, eta poesian gertatzen da hori, ez? Poesiak badauka hori, poesia da zerbait ahal guztiduna, eta aldi berean zerbait utxala, ez? Utxala da, inork ez duelako irakurtzen, eta ahal guztiduna da, hizkuntzarekin daukan harremanarekin, mundua aldatu dezakelako. Orduan,
poeta bat itzultzea, bada pixka bat nire sensazioa zen, nengoela bere sukalde barruan, ez? Han Sextonen sukaldean, eta Han Sexton ondoko gelan lo dago, eta ni bera baino lehenago jeiki naiz, eta ari naiz bere gosaria prestatzen, bera albada esnatu gabe, ez da dina zerretu, eta aldi berean ari naiz berak bere poemak, bere gosaria egiteko erabilizituen tresnak bilatzen, ze sukalde hori ez da nirea, eta ez dakit non dauden gauzak, non dauden lanabezak. Ari naiz miatzen, ez? Eta sensazioa zen hori, okupa miatzaile bat nintzela poemaren barruan, eta bilatzen nintzela zerbait, ez? Eta horre, badago, bueno, adibidez, gogoratzen naiz esaldi bat zena, alerik ez? Joan da, ez dakizu, Mesopotamiara, eta galdetu du, eta zer topatu du. Ezerrez egiten zitzaidan, eta azkenean topatu nuen formaren, alerik ez, eta baita, Mirenek aipatzen zuen, erritmoa, hitza, eta horan, joaten zera oso nanoguneetara, holako ariketa bat egiten duzunean, ez? Derrigortzen zaitu, egitera ariketa bat oso ekstremoa, albada oso geldoa, itzulpena albada egin behar da poliki eta tentuz, eta hortarako aukera ematen dizu itzulpenak. Eta Arrate, zure kasuan ez duzu euskarara itzultzen, euskaratik gaztelaniara bai. Zure ustez zein funtzio du euskaratik atzerri hizkuntzetarako itzulpenak? Ze ematen diote euskarari gaztelaniarako itzulpenek adibidez? Ez dakit, zer ematen dizu idazle gisa, gaztelara itzulia izatea. Gero galdetuko diot. Egia zen funtzio ezberdinak ditu, eta gaztelera aipatu duzu, baina ingelesa aipatuko dut nik. Eta esango nuke adibidez, oinarrizko funtzioa beti dela, edo igual idealistegia dela, historioak jende gehiago hori helaraztea. Baina batzuetan itzulpen gintza eta batez be, igual hizkuntza hegemoniko batetik itzultzean ere aktivismoarekin hasi egiten da, ez? Eta orduan ez zara bakarrik historio bat itzultzen ari, edo novela bat itzultzen ari, baizik eta ere hizkuntza edo kultura oso baten errepresentante izaten. Eta gainera historio edo novela hori errepresentante bihurtzen ari zara. Eta horren barnean sintetizatu egin behar dozu hizkuntza horrek daukan guztia eskaintzeko, ez? Adibidez hori gertatu zitzaidan Mai Pelot ingelesera itzultzean. Aqueduct Press argitaletxea zientzia fikzio feminista argitaletxe bat da, eta haien bildumen artean badago bat, zeinen biltzen dituzten emakumeen zientzia fikzioaren mugarriak. Eta testu inguru horretan uste, hitz egin nuen Mai Peloti buruz, eta oso egokia iruditu zitzaien bilduma horretan argitaratzea. Zein da arazoa? Ipuinak ez ezik euskarazko zientzia fikzioa zela. Eta hori estatu batuetako publiko batentzat gauza berria da eta ziur asko ez ezaguna. Baina ez bakarrik euskarazko zientzia fikzioa, baizik eta euskarazko literatura eta euskal gizartea. Zer gainera, Mai Peloten zientzia fikzioa oso gizarteari begira zegoen, eta gainera Euskal Herriko 80ko hamarkadaren gizarteari. Beraz, testu inguru asko behar izan genuen sartu edizio horretan, ulergarria edo izateko, eta sama horrekin ere itzuli egin nuen, ez? Ez sama era modu eskor batean, baina egia da apurtxo bat urduri, ez? Zeren, heltzen zara estatu batuetan Mai Pelotekin, eta esaten duzu, hau da Mai Pelot, ez? Eta mesedez ulertu, eta mesedez gustoko izan, ez? Zeren bestela gian ez dugu inoiz berriro euskaratik ingelesera itzuliko edo alako zer. Baina autoerrepresentazioaren sama dago ere bai, ezta? Nire ama hizkuntza gaztelera da, baina euskaldun gisa ere hori zientzia Mai Peloten bidez ni ere igual neure bura errepresentatu nahi neban, ez? Eta horregatik euskaratik gaztelerara igual beste kontu ezberdin bat da. Ez super ezberdina, baina ezberdina zen azken finean, Espainian badakite nortzu garen, ez? Baina, bai, hori izango zen. Arkaitz, Arratek niri egin didan galdera hori zure lagunak, zure lanak, zure lagunak ere bai. Dozena bat hizkuntzatan argitaratu izan dira, gaztelaniaz, katalanez, alemanieraz, errusieraz, inglesez, bulgarieraz, galegoz.
Zuri zer eman dizu itzulia izateak, ze aukera, ze ikasgai, eta honekin batera hurrengo galdera ere egingo dizut, aipatu izan duzulako, harrera askoz beroago duzula adibidez Euskal irakurleen artean, Espainiara begira jartzen baldin bagara, Espainiako irakurleen artean baino, ez? Horregatik, irutzen zait galdera pertinente bat dela, ez zer den euskal idazle bat Espainiako literatur sisteman, ez? Turista bat da, exotismo bat da, bat gehiago da, zer da, ez? Segurazki, haientzako, irakurlearen aurre juzkuen desaktibatzaile edo aktibatzaile edo berreztzaile edo gezurtatzaile bat da, ez? Uste dut, funtsean hori dela, eta zenbait eta gertuagoko hizkuntza izan, eta igual okerrago, ez. Zara dut, hasieratik hartu zure galdera nahi baduzu, ematen ditu, zuk ezagutzen ez duzun hizkuntza batera itzulia izateak, ematen dizu hasteko ondo ulertzen gaizki zer egin duzun, edo zer ez duzun behar bezain argi azaldu, edo kontestuaren pixua ze handia den, edo ze txikia den, horren balantze bat edo ematen dizu, ez? Eta askotan ez usteko lekuetan. Hau da, espero duzu gauza batzuk oso aixa ulertuko direla, eta editoreak eskatzen dizu azalpen bat, ze esan nahi zenuen hor, eta zu harritu egiten zara. Edo beste momentu batzuetan, bazuk kezka handia zeneukan lekuetan, konturatzen zara zure dela arazoa, eta testuan benetan konplejo gehiegirekin idatzi izan ditugula gauza batzuk beldur horrekin irakurrik ulertuko ote da kanpoan, eta berez badirela zenbait gauza unibertsalak ulertzen direnak inolako arazori gabe, ez? Orduan, batetik bi horiek, ez? Beste gauza bada, zuk ezagutzen duzun hizkuntza batera itzulia zarenean. Ze hor, zuk, ni errusiara itzuli banaute, intzaket eskerrak eman eta etxean euki liburua erakusteko lagune. Bira, errusiara itzulitako autore bat naiz, gero ez duzu jasotzen ez royaltirik, ez salmentarik, ez feedback kritikorik, eta ez aurpegirik ere ez diozu ezagutu editoreari. Ez dakizu den argitaletxe pirata bat, olakoak ere omen dira, ez? Europako dirulaguntzak kudeatu eta gero egileari bakarrik liburua bidali eta liburu hori sekula errusiarako liburu denetara iritsiko ote den, inolako ziurtasunik gabe, olakoak ere daude. Eta hortik aurrera, fede ekintza bada, errusiera, poloniera, ematen dizu hori, eta behar bada, sorte asko baduzu, bidaiatzeko aukera, eta han aurkezteko aukera. Baina, zuk ezagutzen duzun hizkuntza batera itzulia zarenean, hor ja topatzen zara egia deserosoarekin edo. Hau da, hasteko eta behin, denok uste dugu idazten dugun, baina hobeto idazten dugula. Eta orduan, topatzen duzunean, hirugarren neutral itzultzaile profesional baten lana, esaten duzu, et. Eta itzultzaileak esaten dizu, no. Hori da dagoena, ez? Orduan, hasteko hori, ez? Esateko, errealidade dosi haundi bada. Netzako hori da interesgarriena eta aberasgarriena. Beste gauza da literaturaz aparteko harrera. Eta liburuak egingo ez duen bidea, ez? Eta alde horretan, nik bai badaukat sensazioa, gaztelania, bereziki hizkuntza horretara itzulia izan naizelako, nahi, sistematikoki ez izan arren, askotan. Eta hor badago, bai, percepzio bat paternalista askotan. 30 urtekin berdin zaizu, 40 urterekin berdin zaizu, baina 48 urterekin igual ja ez. Ez, hau da, Madrilera joan eta pixka bat egiten dizutenean alekarrizketen errondatxo hori, konturatzen zea euskal kazetariek zehongi zaintzen zen gaituzten batzuetan. Benetan badago begirada hori esaten dizuna, baina zu nor zara, boi euskautori, edo, ez, nori inportako zaio kontatzen ari zaren hori, edo portatiletik atera gabe entrevista transkribatzen duen kazetari hori ematen dizu baita ere, ez. Zure eskala beste mundu horretan, hau da, lehen aipatzen zerituen urgazi eta gezak elkartzen diren leku horretan, batzutan itxasoak irabazten du. Nahiz eta malko haiei esker, hau da, malko haiei esker, baina, gaziak irabazten du
eta malkoak desagertzen dira itsasoan, ez? Orduan, nire percepzioa hori da, ez? Realidade, eta bai ematen dizu, suerte pixka batekin, ikuspuntu kritiko ezberdin bat, beste optika batetik, eta lehen esaten nuen bezala, batez ere, jasotzailearen aurre juzkuen termometro bat ere bat. Kuriosoa da, justu orain dela gutxi entzun dut, Katixia Agirre eta Ider Rodriguezen arteko Gutun Zuriako solasaldia, eta haiek nolabait kontrako esaten zuten. Esaten zuten, batez ere irakurleen aldetik, eta kasetarien aldetik ere uste esaten zutela, harrera beroagoa jasotzen zutela Espainietan, Euskal Herrian baino, ez? Eta harritu egin ninduen biek hori esateak, eta... Pozten naiz eta kezkatzen naiz. Esadet bietara, ez? Bai. Bai, gero, zer ikusia dauka gaitareka, nik oso presente dauzkadan kasuak dira, eta hori beste gai bada, baina gatazka politikoarekin lotutako liburuak aurkeztera joan izan naizela askotan. Orduan, ja, igual ez gara literaturaz bakarrik ari gara beste gauza bat. Biontzat, beste puntutxo bat, badauzkagu proiektuak alde batetik, beste hizkuntza batzuetako lanak euskarara ekartzeko, gatazkak ere bai, tartean, igela, literatura unibertsala bilduma, munduko poesia kaierak, Albert Danielaren itzulpenak, txalapartarenak, beste hainbat, edo beste batzuk. Eta euskarazko lanak gaztelaniaz argitaratzen dituzten argitaletxeak ere bai, azken boladan esango nuke Konsonirenak, sona hartu duela. Zuen uste zein da batzuen eta besteen funtzioa eta egoera? Edo zeinik izan behar luke? Nola ikusten dituzue? Norabide horiek? Bigarren norabideari buruz berba ingo dut, batez ere Konsoniren kasua, zagutzen darako gehiago, Konsoniren El origen del mundo bilduma den hildo berezitu bat izan da azkenotan, emakumezko idazle, euskarazko idazleen eleberriak ateratzea, ez? Ez da hildo ofiziala, baina hildo bihurtzen ari da denbora pasala, ez? Eta beste hildo batzuk izan daitezke pertsona beltzen literatura, saiakera politikoa, eta bar. Eta egia esan da, ez dakit, norentzat da importanteago hildo hori eukitzea, idazlentzat edo argitaletxarentzat. Ikusten dut argitaletxa baten ikuspuntutik oso lagungarria izan daitekeela merkatuari begira hildo definitu bat eukitzea, eta holan definitzen ari dira haien buruak, ez? Idazle ezberdin hauek guztiak elkartuz, igual zer ikusia daukaten, zeintzuk partekatzen dituzten elementu horiek direla, emakumeak izatea, euskaldunak eta agian igual gutxi gora bera din berberakoak izatea, eta hori, merkatuari begiran nik lagungarria ikusten dut, bestale batetik idazleentzat nola izan daiteke lagungarria edo zein importantzia izan dezaken, esango nukeen oso individuala dela, idazle bakoitzak bere interpretazioa eukiko du, baina agian lagungarria izan daiteke idazle gisa horrelako norabide editorial batean masa kritikoa egitea, ez? Konsoni egiten ari da masa kritiko bat biltzen, eta agian idazle batentzat interesgarria izan daiteke boom horren parte izatea, edo mini-boom horren parte izatea, ez dakit. Alde hortatik panorama uste dut asko hobetu dela. Garai batean Konsoni bezalako proiekturik ez zegoen, eta are gutxiago Madriletik edo Bartzelonatik kanpoko proiekturik, ez? Iruditzen zait, horrek bai apur bat lagundu duela bestelako literatura eta bestelako arnasgune batzuk sortzea eta artikulatzea, eta hor bai ikusten dut panorama askoz ere sanoago bat orain, esango nuke. Beste gauza bada, gurera ekartzen ditugun itzulpenekin gertatzen dena, ez zailtasun eduki ditzaken, edo izterainoko zailtasunak, dela pasazaite, dela igela. Claro, literatura itzulia ardatzean duten argitaletxeek oso bizirauteko bide neketsu eta zaila dute. Eta hori da alde bat, nire ustez, oso kezkatzekoa dena. Beste literaturatan, itzulitako literatura nagusitzen den bezala, gurean, ez, gurean, badago
Eta arrostasun bat bezala, irakurleen aldetik itzulpenekiko oraindik ere egindako aleginen ondoren, horrek esan nahi du, alegina areagotu egin behar da, nire ustez. Ez da bide okerretikoa zenik, baizik eta eskatzen den alegina eskerga dela, ze nobedadea, klasikoak, dena aldi berean, ze politika, ze aukeratuko du, badagoalako ansiedade bat, diru gutxiaren ansiedadea dena. Dauzkago, ezin dugu itzuli, derrepente, autore bat osorik, ezin dugu itzuli Alice Munro osoa, aukeratu behar ditugu bi hiru, zein aukeratuko dugu, eta horrek sortzen du ansiedade bat eta sistema ahul baten ajeak oso agerian uzten ditu. Hitz egin dezagun hizkuntzen arteko botere harremanari buruz, honekin lotuta dago, honekin ere. Noski ez da gauza bera, gutxitutik hegemonikora edo hegemonikotik gutxitura itzultzea, eta hitz egin dezagun prozesu horietan sortzen diren gatazkez. Arrate, zuri entzun izan dizut literatura postkolonialari eta antikolonialari zor diozula dominazio korronteekiko kontzientzia, eta asko interesatzen zait, kursibei, oinoarrei eta glosarioei buruzko zure gogoeta, kontatuko zeniguke jarriko dizkiguzu adibide batzuk. Asko labur bilduko dut, totxo bateko tenen zatu. Ingelesezko literatura irakurtzen ikasi nuena, eta batez bez ingelesezko zientzia fikzioa irakurtzen, eta hau da, zientzia fikzioaren kasuan adibidez irakurria izateko nazioartean, ingelesez idatzi behar duzu, eta hau ere gertatzen da iragan eta orain kolonialak dauzkaten herrietan, ez? Adibidez, Malasia eta Nigeria, adibidez. Normalena hori nazioartean irakurria edo Nigerian ere irakurria izatea da ingelesez idaztea, eta batez be, sariren bat jaso nahi baldin baduzu, ez? Eta aragua beti izan da zentrotik, hau da, igual Erresuma Batuan edo Estatu Batuetatik, ingelesetik ateratzen den edozein espresio edo hitz kursiban jartzea. Hau da, aragua gazteleraz ere eta euskaraz ere, estrangerismoekin, ez? Kontua da, idazle hauentzat hitz horiek ez direla estrangerismoak. Eta horregatik, edo igual hitz horiek ez dutela behar esplikaziorik zeren. Zer esaten du liburu batek hori hitz bati buruzko oinoar bat gehitzen duena? Zer esaten ari da irakurle idealari buruz? Zein da irakurle ideala? Norentzat da liburu hori? Nondik nora joten ari da? Ez nolako mezua bidaltzen ari da? Eta horregatik, hori kontzientzia kritiko bat garatu nuen, kurtsimen eta glosarioen inguruan. Eta horren arira, dendauztekoak itzultzean, konsonirekin elkarrizketa nahiko luzea auki gendun honetaz, zeren zuzentzailearekin lan egitean, dendauztekoaken gertatzen dena da, gaztelerara itzultzean, zeuk itzulitako zatian, neuk itzulitako zatian, euskarazko hitzak utzi genituen, adibidez, aita, ama, txapela, ikurrina, horrelakoak. Eta zuzentzean, proposatu zuten horiek estrangerismoak zirelako kurtsiban jartza. Eta, nik esan nuen ez zirela estrangerismoak, zeren Euskal Herriko gaztelerazko parte zirelako. Haiek esaten zuten gazteleraekiko estrangerismoak zirela. Eta nik argudiatu ginean ez zala estrangero. Gainera hori, Elgoi Barretik, Elgoi Barri buruzko historio bat kontatzean, ez? Ados zeuden, baina azkenean, ateratzen zan lehenengo aldia, hitz bat ateratzen zan lehenengo aldia, kurtsiban jarri zuten. Gero glosario bat osatu egin genuen, nik ere parte hartu honetan, referentzia historiko asko dauzelako, baina glosario horren parte handi bat dira, igual hemen guztiok ezagutzen duguzen hitzenak, ez? Eta geroago konturatu nintzen glosario hori liburuaren hasieran agertzen dela. Eta niretzat hori mezu bat bidaltzea bezala da esatea laguntza behar dozu liburu hau ulertzeko. Eta horrek ere esan nahi du, norentzatan liburua, ez? Euskal Herriko, gazteleaz bakarrik erakurtzen dutenentzat, bakarrik gazteleaz erakurtzen dutenentzat agian ez da inbeste.
Glosarioan dauden hitzak dira, adibidez Durangoko azoka, adibidez ertzaintza, adibidez gaztetxe. Bai. Bertan ere argudio izan zen, eta zer gertatuko zen adibidez, Caracas'en irakurriko balute liburua, bueno, edo Cadizen, ez? Osea, zan edo, nire argudio izan zen, Mexikotik datorren literatura ez daukala eskurtzioarik ez oinoarrik, adibidez nik ez ulertzen ez dituan gauzei buruz. Eta, bueno, literatura irakurtzeko modu derra da ere, zuk nahi dozun bezain beste sartu, zuk nahi dozun bezain beste ulertu, edo ez ulertu, eta gainera, liburu hori bere baldintzetan irakurtzea, erabatean. Beraz, bueno, aurrera jarraitzen ari den elkarrizketa bat da haiekin, badakit ez dela, ez dutela asmo txarrik, ez? Baina egia da, hori, elkarrizketa, bueno, komplexua dela, eta uste dute euskaratik gaztelerara itzulitako liburu bakoitzarekin konsonin eztabaida ezberdinak izaten ari direla. Honekin lotuta, Andu Lertxundik... Bakarrik esan nahi dut, osea, ez naz alderatzen, ingelesan existitzen diren harreman kolonialak hemen gertatzen ari denarekin. Baina, baizik eta hori, osea, eredu kritiko bat daukadala honen inguruan, horri esker. Eta gainera, hauen kasuan adibidez asko ikusi egun zerbait da ez, euskerazko testua gaztelaniaratzen hastearekin batera hasi direla horrelako gauzei buruz pentsatzen, ez? Orduan horrek berak abiarazi du testuak bertan, bueno, itzultzea bera ariketa politiko bat dela eta ariketa ideologiko bat eta hartzen dituzun erabakiak ez direla utxalak, ez? Eta zerbait esaten ari direla. Eta Barratek hori oso bizkor eta nire iritziz behintzat oso egoki ikusi zuen oso hasieratik, ez? Eta honekin lotuta eta jarraitu nahi baldin baduzu beste zerbait esaten, ez? Andu Lertxundik eta Adam Kobasitzek Gutun Zurian izan zuten solasaldian, Kobasitzek aipatzen zuen berak nahiago dituela edo berak egiten duela itzulpen estrangerizanteen alde, ez? Eta Anduk gehitzen zuen kultura hegemonikoek sarritan nahiago izaten dituztela haietan beren burua ikusteko moduko itzulpenak. Nik deitu diet ispilu itzulpenak edo leio itzulpenak, ez? Eta hor badagola autu bat, itzulpen horietan gure burua ikusten segi nahi dugun, edo momentu batzuetan gure ezjakintasunekin eta arraro zaizkigun gauzekin eta ez ezagutzarekin topo egin arren leio izatea nahi dugun, ez? Eta hor mugitzen direla eta hainbat erabaki daudela, ez dakit horren inguruan zerbait esan nahi duzuen. Nik adibide berri bat etorri zai burura eta era bat adoz, ni neroni ere lehen nintzen oinoarren kontrakoa eta orain naiz oinoarren oso zalea. Eta naiz marka usteko zalea, eta lehen ez. Eta nik uste komplejo kontua zela, hau da ezabatzea eta izan da limbo bateko gaztelaniaz idatzita balego bezala, eta hori argitaletxeek beraiek sustatzen zuten. Eta kreditoetan bertan ahaztu egiten zitzaien jatorrizkoa euskaraz Susa 1989. Ahaztu egin zaigu, eta berriro esan, eta ez zuten jartzen, ze gertatzen da hemen. Baina geronek ere, nik autokritikoki esan dezaket, gaztelaniaz gustoko nituen idazle batzuen antzeko impersonazio bat egiten saiatzen nintzela, eta ezabatzen euskarazko hainbat kontu, ez? Beti atxagari leporatzen zitzaiona, behi euskaldun baten memoriak, nola da gaztelaniaz, memoriaz de una baka. Zergatik egiten dugu hori, ez? Eta berriki, aurrentzako antzerki batean, eskatu zidaten, Oiana izeneko pertsonaia izan zedin Añez, edo Inez, edo ez dakizak izainez, edo Angeles. Eta esaten duzu, gaina askotan hau dator bilduta oso modu sotil batean, ze esaten dizute aurrentzako da. Orduan, klar, tarzu, ez bazabiltza erreflexuz oso ondo, esaten dizu, bueno, bastante egiten ari zeate, hau Valentzianora itzultzen, naiz hasiko tikismikiz jartzen, ez? Izen bat aldatu didazuelako, baina horrela pixkanaka badoa, holako igadura bat sortzen doa, ez? Eta ama, mama, horre nik duda izaten dut, ez dakit askotan historiari enbarazu egiten dion ama aita mantentzeak, ze niri bestalde enbarazu egiten dit kontrakoak. Euskaraz ez dakien idazle batek erabiltzen duenean aita eta ama emateko olako igurtzi baskista bat bere testuari, ez? Realidadea emateko. Eta orduan ez nuke nik horren ispilu izan nahi.
Eta hor baditut, kontraesan asko egia esan. Eta hor badago aurrentzako zera baina ekarri dut, inglesezko zera bat, sehaska kanta edo jolas horietako bat dena, Three wise men of Gotham went to the sea in a bowl, and if the bowl had been stronger, my song will have been longer, gutxi gora bera, ez? Eta euskeraz itzultzen dute, Gothameko 3 gizon jakintxu itsasora joan ziren, ontzi batean, ontziagoa handiagoa izan balitz, historia luzeagoa izango zen. Ez? Eta gaztelaniaz, itzultzaile berak itzultzen du. 3 hombres sabios de Cuenca se hicieron a la mar en un cuenco. De haber sido más fuerte la embarcación, esta historia tendría continuación. Claro, orduan Gotham, da Gotham, baina gero da Cuenca. Eta ulertzen dut, Eta itzulpen ona iruditzen zait, Cuenco, bai. Baina, olako atakak etengabe dauzkagu. Kontua da, agian, nola, zer markatzen den eta nola, ez? Agian zu oinoarren alde egon zaitezken motibo beragatik egon daiteke arrate kontra, esan nahi dut, kontra. Kontra ez nau. Ez, baina esan nahi dudana da, zuk esaten duzunean adibidez glosarioak eta kursibak eta oinoarrak problematikoak iruditzen zaizkizula, ez ara esaten ari markak ezabatu behar direnik edo ez denik nolabait esan ez, homologatu izan behar dela testu hori eta ez dela igerri behar nongoa den, baizik kontrakoa ez, testuak berak esan dezala nongoa den. Dolako zerbait, ez dakit. Bai. Oso ondo. Bai, bueno. Beti hobeda, oinoar, beti itzultzaileak frakaso bat bezala bizi du oinoarra. Horretaz ere jabetzen naiz, ez? Berez, zu lortu behar duzu, testuak arratek diozun guzti hori adieraztea oinoarri gabe, baina batzuetan ez badago ez zerremediorik. Eta sartzen doaz. Baina, bueno. Sartuko gara autoitzulpenaren hauzian, ez dakitzen denbora gelditzen zaigun? 10 minutu, ez. Vale, ondo guaz. Autoitzulpenari buruz hitz egin izan da, gurean, atera izan dira zenbait reportaje, Garazi Arrula hemen dago, bere tesia gai horren inguruan egin zuen. Hainbat euskal idazlek jo izan du, autoitzulpenera, bere lanak gaztelania aratzeko batez ere, orduan, frantses eratzeko ere bai, baten batek, beste zenbaitek ez, zuk bietatik probatu izan duzu, Arkaitz, zerorrek itzultzea edo itzultzaile bati ematea. Zeintzuk izan dira, bide horren ikasbideak, korapiloak, egin duzun bidaia gai honetan zehar, momentu honetan nola sentitzen duzu gai hau? Hor badago nik uste ikasketa handi bat, uste, Walter Benjaminena zela aipua eta bestela berdin da, oso ondo geratzen da beti Walter Benjamin aipatzea, eta esaten zuenean itzulpen bat, liburu bat ez dela obra originala, baizik eta obra berez dela, obra hori, obra horri buruz egin diren itzulpen guztiak. Eta orduan, nozio hori gustatzen zait, ez da nik euskaraz idatzi dudana, hori eta gero beste. Eta orduan, itzulpenak badauka obra baino, obrarantz doan bidea izatearen abantaila. Itzulpen bat obra da, baina batez ere obra baterantz doan bidea bat, hurbilketa bat da, bestearekiko. Eta hori, filosofikoki ere oso interesgarria da. Eta nik uste horregatik baita ere, mesfidatzen dut sekula itzuli ez duten idazleez. Nire ustez, sekula ezer itzuli ez duen idazlea, ez da oso idazle. Hortan pixka bat radikala naiz. Eta baita ere da, gauza bat, mundu hegemonik, idazle edo hizkuntza hegemonikoetan gutxiago gertatzen dena. Idazle itzultzaile gutxiago daude hizkuntza hegemonikoetan. Zango da, espezializazioa handiagoa delako, ez dakit. Baina gureetan oso ohikoa da, ez? Gurezako eredua sarri zen. Sarrik itzultzen zuen, izkiriaturik aurkitu ditudan nire poemak, ni hor lerratzen naiz. Ez nago prest itzultzailetik izan dezakedan horri uko egiteko ere. Eta gustatzen zait, esperimentu horretan, esaten badugu, irakurtzeko modurik onena itzultzea dela, norbere burua irakurtzeko modurik onena, norbere burua itzultzea. Hori bezain simplea. Orduan, bi hizkuntzak baldin badakizkizu, zergatik ez duzu egingo, ez? Hori da, lehenbiziko hausnarketa niretzat. Beste kontu bada, zure buruari trampak egiteko daukazun joera etengabea, itzultzaile formazioz, itzultzaile ez izanik egite dituzun akats guzti horiek, eta denborarekin apurka-apurka ikasten edo joaten zarenak, ez? Nik eukiko banu, zergatik hasi nintzen itzultzen nire burua, oso arrazoi prosaiko bategatik dirurik ez zegoelako.
itzultzaile bati ordaintzeko. Punto. Eta gero baita ere, hortik aurrera segitu dut, afan esperimentatzaile, edo dibanean nire burua jarri, eta gero psikiatrarea, nik bi paperak egiteko, ez? Ni naiz gaixoa, eta ni naiz psikiatra, eta altxatzen naiz, eta xertzen naiz latean, da gero, eta hori, ariketa polita iruditzen zait. Egia da, oso harreman intimoa, edo oso harreman berezia garatu behar dela itzultzaile batekin, zuk zure kreatura, utzi ezaziozun, konfiantza osoz. Horren badagor, konfiantzarik eta bat, niri oraindik ere kosta egiten zaidana egitea. Eta benetan igual nire fantasia da topatzea itzultzaile bat erabat desprekupatuko naizena, eta ez da galeradak ere ez ditudanak irakurriko gaztelaniaz, eta esango duena hor konpon. Hori da nire fantasia bat, momentuz ez nago hor. Jon Alonso, orain dela urte mordo bat egin zenuten itzulpenari buruzko mailinguru batean esaten zuen idazle askori beldurra ematen diola bere testua itzultzaile bati pasatzeak eta esaten zuen. Ez nik uste dut jende askok beldurra izaten diola horri, irudipena daukat idazle askok ez duela bere burua ispilu hortan ikusi nahi. Seguru asko idazlea ez dago konforme, baina itzultzaileak esaten du lehenzuk esan duzuna. Ez, aizu, hauzuk esan duzu, honek ez du gehiagorako ematen. Arrate, zuretzat, zuri ze gogoeta sortzen dizu autoitzulpenaren auziak, ze bertut eta ze arrisku ikusten dizkiozu, eta nolakoa da auzi hau itzultzailearen perspektibatik, zein izan da zure esperientzia? Ni ez naz idazlea, gaur agian bai, baina beti nire buruaren autoitzulpena egin dut, batez ere ingelesezko gizarteetan bizitzen ari nintzela 7-8 urtez, beti aurkitu behar izan dut modu egokiena sentitzen ari nintzena, pentsatzen ari nintzena adierazteko beste hizkuntza batean. Eta euskaraz ere gertatzen jate. Eta, topikoa da, baina egia da, beste hizkuntza bateari zarela, beste pertsona bat bihurtzen zarela. Eta suposatzen dut, zure liburu batea itzultzean, horrelako esperientzia euki aldozula, ez? Nik ez dakit, zeren ez dut nire lanik autoitzuli, baina egia da, dendauztekoak jasotzean, niretzat oso esperientzia interesgarri izan zen, ere zeure autoitzulpen bidaia ikustea, zeren, zuzentzen ari nintzela, ikusten eban, zeure Esplikatu hor, nik ez ditu normalean nire lanak itzultzen, baina itxialdia zen eta ez neukan lanik eta ez nekin zer egin, tendauztekoak amaituta neukan, eta kapitulo batzuk itzultzera ausartu nintzen, eta esan nion arrateri tori, ez? Eta zertarako balio baldin badizu, eta hortik abiatu zinen zu itzultzen. Bai, eta oso politi izan zen ikusten nuen aldi berean, zelan pentsatzen zenuen euskaraz eta zelan pentsatzen zenuen gazteleraz, eta zenolako erabakiak hartzen ari zinen beti hitz batzuk aukeratzen eta beste batzuk, eta zure galderak ere, zerunako galderak egiten ari zinen, eta hori, eta, niretzat oso esperientzia bitxia izan da, zen inoiz ez didat eman hori liburu bat erdi itzulita, eta alde batetik gainera euskaratik ez nuelako hainbeste itzuli oraindik gaztelerara, niretzat lagungarri izan zen apurtxo bat, hori geri egiten ikasten hasten zanean ez que no kubre. Hortxe ez nengoen, eta gero ja beste aldera jo nintzen, ja uretan osorik. Eta zure idazkera hori nirearekin eguntzen, prozesu, niretzat gogonetarikoa izan da. Hor, agian ez dugu aipatu dituzu trampak, itzulpenean egin daitezken trampak, baina niri baita interesatzen zait trampez gain, hau da, norbere bertsioa, lehenengo bertsioa, ez euskerako bertsioa, hobetu nahiaz gain, nola eragiten duen zure lana itzulia izango dela jakiteak. Hau da, ez dela gauza bera, zuk zuzenean euskal irakurlea bakarrik buruan daukazula idaztea, iruditzen zait derrigor eragin behar digula moduren batean jakiteak
lan hori ondoren gaztelaniara itzuliko dela, zabalduko dela eta irakurriko dela. Eta horrek baldintzatu dezakela bai hizkuntza, bai idazkera, bai gaiak, bai egiten diren autuak, non kokatzen ditugun fikzio horiek, zehaztasunak, iruditzen zait, idazle konkretuetan sartu gabe. Euskaraz sortzen dugun, literatur masa horretan, zenbat eta gehiago itzuli batez ere hizkuntza hurbil eta hegemonikoetara, horrek eraginen bat izan behar duela eta aztertzekoa litzatekela. Ez dakit. Bai, horren eraginik muturrekoena litzateke euskerazkoa izatea gaztelanizkoaren zirriborroa. Osea, esate duzu, nik aterako dut euskaraz, gero jasoko dut feedbacka, irakurleena, kritikarena, seinalatuko dizkidate akatsak, editoreak ingo du coach lana, eta gero joango naiz gaztelaniazko bersio hobetu batekin. Editorial batzuen planteamentua hori izan da. Dena, disparate ditzela, eta pixka bat exageratua, baina, hor dago, garai batean itzulpen intrakranealaz ere hitz egiten zen, novela hau idatzi duzu euskeraz, baina pentsatu duzu gaztelaniaz, eta gero itzulia izango da gaztelaniaz, beraz prototipoa hau da, baina gero merkaturatuko den produktua beste bada. Orduan, hori da, ez dut uste hori gertatzen denik gure literaturan, baina erabat adoz, badago lako deabrutxo bat, hitz-joko polit bat erabiltzen duzunean euskeraz, esaten zuna, baina gero itzultzen baduzu, nola itzuliko duzu hori gaztelaniaz. Eta orduan hor zure atakada kendu, edo izorra dadila itzultzailea, zeina nien eron izango naizen, baina berdin da. Baina gero. Claro, eta hori da jarri behar duzun resistentzia, ez ikustet. Bai, amaitzeko galdera labur bana, euskaraz irakurri ezin daiteken ze autore edo liburu nahi zenuketen euskaraz irakurri ahal izatea, eta itzulita ez dagoen ze liburu edo autore uste duzuen itzuli beharko litzatekeela beste hizkuntza batzuetara. Nik pare bat dauzkat, ingelesezkoak, Isaac Feldman eta Salatorni ditzen dira, eta ez dira ez klasikoak, ez bestsellerrak. Ez da ingelesez ere. Eta orduan, ez dakit interesgarria izango litzateke niretzat hori euskarazik. Oso politi idazten dutelako. Eta fantasia da, baina oso fantasia sotia dako. Eta horrelako literatura euskaraz ere polita izango litzateke ikustea. Bai. Nik mobilik esan behar baina enteratu naiz ja torrela euskaraz, eta pozten naiz. Beraz, badago liburu bat Gloria Naylor, zeneko egile batena, asko gustatu zaidan hau da honetan, adiskide batek Teresak utzi zidan, eta da The Woman from Brewster Place, horrelako zerbait. Eta gero niretzako Tristan Shandy. Tristan Shandy itzuliko nuke nik gustora. Ez dut itzuliko, baina itzuliko nuke. Mila esker, eta jarraituko.